Durangoko EAJari eta PSEri honako mezua helarazi nahi diegu. Aski da, esperantza faltsuak sortzeaz, eta gazteen ilusioekin eta gazteon etorkizunarekin jolasteaz. Azkenengo etxe bizitza ofizialak 2004an eraiki ziren, 70 etxe bizitza egin ziren, eta 7 urte beranduago prentsan 1725 egingo zirela ohartarazi zuten. Dena propaganda izan zen, horietarik bat ere zen eraiki. 2010ko otsailean aurrekontuen akordioa egin zuten PSEk eta EAJak, eta akordio horretan berriz ere esperantza faltsua sortu ziguten 251 etxe bizitza egingo zituztela iragarriz. Eta gainera harro esan zuten horietako 50 alokairuan izango zirela. Baina zozketatuteko etxe bizitza bakarrak aramotzekoak izan ziren 2 urteko atzerapenarekin. Eta Jaurlaritzak zozketatu zituen gainera. Durangok baditu etxe bizitzak eraikitzeko tresnak eta gaitasuna badu, eta gure udalak hori egin behar du. Halere, hori egiteko modua oraindik definituta ez dago, eta eztabaida hutsaletan geldirik gaude oraindik. Iratzarri Gazte Erakundetik abian jarri dugu kanpaina berria, etorkizuneko ezker abertzalea eraikitzen ari gara lelopean. Kanpaina Euskal Herrian zehar, Euskal Herri osoan zehar garatuko dugu, eta gure helburua da kanpaina honekin gazte ezkertiar eta abertzaleen mezu desberdinak gizarteratzea, eta nagusi diren eskuineko politikek gazteria kontuan hartzen ez badute ere, transmititzea mezu bat, eta da gazteok gizarte gaietan iritzi propioa dugula, eta erakundeek entzungor egiten badigute ere transmititu egin behar dugula mezu hori. Horregaitik, Iratzarrik hurrengo 6 mezuak kaleratu nahi ditu gazteen artean. Aniztasuna, gazteen arteko aniztasuna eta gure aldarrikapenak ezautarazteko asmoz. Gure kanpainan aldarrikapen eta borroka desberdinei oihartzuna ematen diegu. Gure proposamen politikoa bere osotasunean erakusteko nahian. Ardatz hauek dira, lehenengoa, ezkerreko abertzalea eta bakezalea. Iratzarrien ustez, ezkerrekoak eta abertzaleak diren gazteak bakezaleak dira eta indarkeria ororen aurkakoak, eta horregaitik Iratzarritik ezinbestekotzat jotzen dugu bakea lortzea etorkizuneko ezker abertzalea eraikitzeko. Euskal gazteriak bakean bizitzeko eskubidea daukalako. Kanpaina honen bigarren ardatza, etorkina eta emakumea nazioarteko elkartasunetik, feminismotik, arrazismoaren aurkako borrokatik, abietuta gure herria denontzako tokia dela aldarrikatu nahi dugu, emakumeen ahotsa alde batera lagagabe. Hirugarren ardatza, kanpainaren hirugarren ardatza erabakitzeko eskubidearen da noski. Euskal Herriko gazteok gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea dugu eta gure etorkizuna erabaki nahi dugu. Eskubide hau ezin digute ukatu aurreko generazioek, eta hemen eta orain erabaki nahi dugu. Kanpaina honen laugarren partea izango da sexu eta genero askapenaren aldekoa, horren alde ere borrokatu nahi dugulako Iratzarritik. Lesbiana, gay eta transexualen eskubideen alde egin nahi dugu, homofobia eta transfobiaren aurka. Euskal Herrian, munduan bezala, sexualitatea anitza da, baina sexu errepresioa nabarmena da baita. Sexualitatea askatzea da gure helburua. Gero, gure 5. eremua izango litzateke ikasleon borroka, noski, beste eredu sozial eta solidario baten aldeko borroka ere badelako ikasleon borroka, eta hori sinisten dugu erasendo batean gainera. Berriro ere, borroka desberdin horien arteko lotura nabarmendu nahi dugu Iratzarritik. Eta amaitzeko eta azken guk jorratuko dugun, kanpaina honekin jorratu nahi dugun azken gaia da ekologismoarena. Guk Iratzarritik Euskal Herri berde baten aldeko apustua egiten dugu, eta gainera iruditzen zaigu apustu hori izango dela bide bakarra gazteon etorkizuna bermatzeko, eta horregaitik borroka ekologistari gure babes osoa emango diogu.